hain eta famausan gainetik. Ba, harina. Peni behuzera daten. Hoxe harinen esan data. Akorda zelan gatu ginen, harinen etxeko pixok. Bai. Erretu botaztan. Bai, karreri. Karreri etxeko. Dazkanine ez gendun erretu bota, hoxe. Bai, karreri. Hortxe du dioguan, ia zein harina guango ban. Ia zein harina ban, bera. Bai. Ez da izenik irabazikoan, porque... Famausan. Jode, famau. De masa. Da, gero marrazkixak etxen da. Numero nusa. Erakusten banin da, zeu izu hau, lokalka izu. Ez neukenio, hartzen ba marrazkixe, ikusten ba, dantxe, ti. Erru sentimendua da nagusi? Nintzako bai. Bai. Zehatxik ez nau konturatu ez eguana ondo. Zehatxik ez dau konta ez eguanela ondo. Zehatxik ez dau eskatu launtzi. Zehatxik juna, zehatxik ez nagelitxoa menberaz. Bai. Eta denborakin, ze erantzun ematen zaie galdera hoiei? Ni pezan dut ez dakarrela erantzunik. Ni akordatena, ertzainak eta etorri zinin, lehenoko gazi esan ebana. Zehatxik juna markina da, ertzainak ezateztan. Ez, hori ez esan, porque gaur espazinean jungo igual bixarrengo ban. Osa, pertsona bat nahi rabe nahin, atzan inen etxen dau, topa bir dau momentu. Da berai gertako, noxe, inorrez eguan etxin, junen itxan, autobus estropea zan, gexa tarda bueltan etorten, dare kaltzako esan oitxik, da ez da izen pasadokoa konbultik, esango ban, batu kantzatana danaz. Launakin, kurdezeaz, nire gurasuntzako estorbo banaz, dana, da ingotzan, hau, da esango ban. Este es el momento, da ontsen berdot. Kontitxu lehen bebai, alegin uzan etxe. Notan labana pasan urteku, ane pintxen ban gainetik, baten pintxen ban, intento número 4, azte esan. Zaten, intento número 4? Eta zelan ez du ikusi hau, zelan ez gau konturatu, zelako ondoen jaben, gehu pentsaten, beran momentu ederren ineguanela, Durangoa isune ikastea, artez bideratzeko beran nahi bana fotografia, Japan Weekenea, ja planak etxen, koreografisa bat etxeko dantzan, berazan lotzakorraz, da urrengoko aztin, ja kruzeseko endokrinia zeon ginen da hitzen analizak eta bitzenak, eta nik esaten itzago, eta torren aztin ostabe endokriniaz dakau, da proba guztik ondo baraz, igual hormonak emokotzu ja, da bera ikustezan posik, ja, zelako guai, bezi. Ik ez da ize pasako burutik, bertan egunin, pero ikustezan ilusionata, hausenu ikastea, hausenu dantzan etxea, igual ja hormonak emokotze, ez da bertan egunin ize pasako burutik, etxeko, ez da. Lasar, asko pentsatuko dute, Ekairen suizidioa etorri zela, bera transgeneroa zelako. Zer esango zenieke? A ber, suizidio etorri zen, gauza asko datxi. Eukiban ez tratamientu falti, eukibanak asko landu bala, bai, segurena. Ama eta ni zigurgaz, tratamentu nion bazan, segurena ez bala ingo. Bai, eguneko egunin ez izik jakin. Porque, ez da, gauza barrine, lau, 5-6 urteko ume bat, ero, ja, adolescente bat. Adolescente bat entzako, hilebete mundure. Da, ekaiuan urte eta piku zai. Horrez dana zelan dut. Errezara gainetik. Ez dala gauza gatxe harintzi. Porque Naparron eta Katalonian hor da, hilebetea tratamentu daz. Ona ziri zela bizkaka, baina, joder, erizotza baten bire espabilateko. Bueno. Etxean argitu duzue Ekaik noiztik pentsatzen zuen suizidioaren aukeran? Bueno, berak lagaban, beran telefono mugikorran topaben notakin, porque zoan bat, egoazen 3. Eta bat zan urte bat harina guaku.
eta hor ja ikuste zan horretxen pentsamentu geukanela, baina guk ez gekixen. Osa, bera ikuste zan, ondo, posik, beraz bertxezen du da barretxen ban, ero txisti kontatetzun, ero gaur institutune hausen jo, ero bezi, ero, osa... Gustavo listake amorru eukitxi, zaure kontra, baina zineke. Matxasunak eixaitz ez da horretan apaino. Da gero unakin respetetxe zuzen jaen. Inkluso pentsanean, ez? Jo, zuk imagina, Masaje hasi ginenin, ekarritzen duguela, ez? Hostia, puta dixan zan berantzako. Porque fastixako nintzen berak nahi bana lortu. Bere azken hitzekin, Elaxarrek zera adierazi nahi izan digu. Ekai semea aurkitu zutenean, erreanimazio masaia egin zitzaiola, baina mutila etzen bere onera etorri. Hil egin zen. Bizitzara berriz ekarri izan balute, dio aitak orain, semeari traizioa egitea izango ote zen. Galdera ikaragarri konplexuak. Zein da momentu horietan sortzen zaizun galdera nagusia? Zerran neban egin gehiago. Baina bera, han, lehen esan zuten mure, genixu zen, disfraza honei eukan, gu konturatzeko olago txartu gala. Zu orainana, zer modu zaude? Ez da, beti galdetzen ze hori, eta ni nire gizonak esaten dago beti ikasten, bai, nire ikastena, hau bizitza barri xerak hauena, ekai bai bizitzen, baina esaten nintzela izaz, ez da zelan zen. Ontxe edertua, ontxe txartua, ontxe arratoz, ez da zelan zen. Ezin jozuz esan berba bat esateko zelan zen, porque ez da zelan zen, ez da. Hilabete hauetan, zer uste duzu lagundu dizula gehien? Zerrek lan duztan gehien, Andrik, Alabik eta launak. Inguruari esker egiten duzu aurrera? Bai, porque asko ez dut, jo, Elaxarkeu fuerte eres, itan, Ez, yo de fuerte nada. Soy fuerte porque tengo mi entorno fuerte. Buelta guzti gorra gatelago eta gainin da zelago eta launtzen da zelago. Inguruak nola erreakzionatu zuen suizidioaren albistearen aurrean? Gaur gaina etorritxe. Babesa emoten. Da zarri ez da berroen biharrik eta isizan biharrik. Bezarkada bat nahikure. Anekdota konta gotzut. Laun batagat, Alicante misire gata egorgo zen. Soldautzako laun. Osea eta kontu. Bertan malau urtera gat. 20 urtaz ezatu nuen, dondoika manteni utxien dut. Etorri zen, 800 kilometro, nire bezarkada bat emotea. Bezarkada dimostan berak eta Andrik, eta buelta hemen. Beste 800 kilometro. Omenaldia ere egin diote Ekairi, duela ez asko? Nik eta Andri flipa egin duen, etorri zen jende guztiaz da emozko ninjarraz. Dango xe atzerako zapatu nien duen, monolito bat epin nien duen. Beren urte betetzi zen, 17 urtengo ban. Da horbe, zoragarriz izan zen. Emozionik eta sentimendu nahaztik ez? Pilak arraskun. Ikusi genuen harremanaz jentik eta euran matxasune garoengan, hori ez da diru patena da nik.
de momento de psikologi eta psikiatrik ez du bir, ez dake lotzatuko esaten berdu denen banu. De momento ez, hor da Andri, hor da Talabi, hor da Launak. Ez dut, zarri berroen biharrik ez da. Bezarkada eder bateaz, zarri geix esaten dago, 1000 berroa baino. Jente askorek lotzatu itxendiz. Lotzatu baino isa korta, pentsaten dabe, akorda ere iningo estela, semi. Ez, nire inok akorda biharrik ez da, otala gordun da, amen da, amen. Da, bate baino geixa ez azta. Jo, lasar, hasieran enitxan atrebuten etorten zauan, eta korti mot ez da, segurez korta. Izizposuna izan. Lotzatzen baza zauz esaten, hau kortaten baza, ero espagizuz esan, etorrit, hausen, bezuk irai, ni pare izan edan esan horrek, bezarga diemongo, eta, zua dara beze.